Gabon, Iepa! Gabon, bueno, atxalde, no? Atxalde, nahi da. Hale, honai, ze urro kantua zide, jazta, moztu diat. Bueno, zezatek, zemuz? Ondo. Bai, Ondo? pozik. Pos, Bai. ne, Gusto, argi. Nerbixugin, o... Ez, etxian Etxi, lasai. lasai, ondo ziok. Ondo. Bai, nire, betiko martxan, hori, ja... Asti ez zite gustatzen gitarrizketak, tio, ose, hasieran egin blande, nundik hasiko batzuk, ez, da... Orduan batzuten etxe jatena, zuzenin, esan, aurkeztu izak pixket eure burua, jendik ikusteko zein egin ongoean gaur, eta Bai. geho jahungo batzuk galderatan sartzen pixkanaka. Bai. Asko naute eta ezautuko, osake. Bueno, Bai. Unai hando eta naiz. Berez, oda pixkat izen gehien duna indetena igual kudaiko bateria izan dakoan az. Eta azken diska zazpi izenekoa nik grabatu nun, behaiekin. mm. Eta hortik aurrea, bueno, ez da bihotza baina, bueno, perikarditis. Ostia, egon nahi momentu bat, barkaiak, baina oin esplikau ja ze pasau da. Ez zio problemaik. Kontuek, Twitchen jendik diru maleik egin, bale? Suskribio inleik, arpidetu inaldek. Eta justu arpidetu ekipo bat, baina naugan gitarri preparautea ezerre da, orduan haidek jotaken solu ez onatzen, ontxe bukatzearen. Eskerrik asko, mundillo, baina, solo zu bukau artea, ja, la isedek, Pam. Kiston sustuta dana mantzik. Bisatu zeu ze gainetik. Es que, claro, kontudek, urrungoako igual preparaute berkonian, baina eske jendie zitegela suskribitzen denbora asko guan, eta ja, ahaztuten atxoan inkluso ze susto mate iken, ze bat premiso bezala hori jotakeko solu, eta hoxe, pixketa harrapa unatxik sorpresan. Eskerrik asko mundillo, baino, barkau urai, moztu inaugu eta justu, eta kontatzen ari hori, miokardioko arazo bat eukigoala, ez? Edo daukekela, edo... Perikarditis bat, ez da larria baino datosua, eta hogei aldiz eukin eta hasta pelotas utzi nien ja bateria behingoz, eta hasi nintzen nire kabuz komposatzen, eta handu sortu nun, buruzoi nintzen gaitu izena pentsatzen egia esateko. Handu ezan naizelako, eta punto. Eta, urtetan zehar egin dago kantak, pues igual duela 10 urte batzuk, beste batzuk 8 urte, beste batzuk azken hilabetetan indakoak, eta diskatxo txiki bat sortu nun, 6 kantako maketa, esango nuke etxean grabatutan, baliabidekin nahiko eskas. Bueno, egia esan, soinuakin nahiko pozik, eta egia esan, ondo, depositoa utxiko ez da sentitut, osea, eman ezaken honena nik uste dut eman dut da, betire nire gustoko gauza dira, ez dut uste jende asko gustatuko zaionik, baina ni pozik nazta. Nik esan berrazau bat, bai esan dekena notatzek pixkete etxeko estudixo baten egin da hola, bazauzkeko lasea batzuk, ez dara, ni nauk ez dara esperto bat, baina irutzen adibidezan atxu diagun, zarren atxu diagun kantuan nahi gustatu entzitek, en plan, nahi gustatzen ziteken metal mota hortatik zik, en plan, estribillo melodikuk, solazo luze eta parte ezberdinekin, breakdown moduko hori azken estribila horretik, nik usteat oso guapa hola. Ordu ni poziko era gaur. Ez benetan esateat, Birukaina, eta hori, txekea da ipau duken, bat jaskantek baterix eta gitarri biseka ipau dituk, iberez baterista bezala zitzean zehatzen, ez? Bai, ni duela 10 urtetatik bateristan naz, eta pixkat, segurona sentiazten nagoena bateria da. Gitarrak hasi nintzen beste perkantzek irasten ez gotzen. Artun kriston hostia txerrina baino sekulakoa, karretean esnatu nintzen da buruz gora gogodetan, ez da nintzen bastante denbora goean, eta esan nion dago bat ditu. Zozei marrakat, ekarri gitarra bat, eta horretaz nintzen gitarrakin. Bai, eta ala, ja, abesten neskakin, eta gaur arte. Azkenen, dena egiten nun pixkat, nek hauz grabatuko ez, presio gabe etxian, eta egia esan gustagarria izan da. Ez que, ostia, nahi hori bai ditu zitekela, ja ez tekela bakarrik baterista gitarri bisek jotzen dakikela, bezik, eta ja kantu batzuk egin ditugela, eta dana egu grabaudek. Baju ere bai, ez? Dana. Bai, zati batzuk, azkenen elektronikakin indet, eta... Midikin.
akustikakin maia zeharo txarra nun, eta enun lortzen soinu ona, oso datoso bezala, eta erabakin nun elektronikakin grabatzea, eta midin grabatuet, eta gero kuantizatu zati batzuk, beste batzuk igual programatu etzudako arrepatzen, ze bateria elektronikoa ere, ez du da dirutza jastapenik ezertan. Eta, bakizu, gastatzatik egin daike, baina etxean grabatzeko niretzako oroitzapen gisa, enun ez da asmorik igual plazaratzeko, ez? Niretzako zen oroitzapena, joen. Gero, 85 urtekin nahitzeko hostia zeiten unik, tio. Oikin. Eta azken esan, ordenadaren ez ditut utziko, eta hodaxe. Azkenen esan, venga, pasako ditut espotira, eta norbaitek gaitu nahi baitu, pues de puta madre. Bai. Ez bai, nik gazteako ontak presentatu itxean inda orduan itzin iatzi, alkarregin itzin genean horta petxonean, hostia, atxu erdia panik hau goeto, ezin izan dira dana atxu, baino atxu goiat. Ni diskillo hori atxu goiat egun ematen. Iruditzek interesanti dela bat hori, ez? Eu bakarrik etxi ze hori. Eta honekin aiatze atxuk, pixket, normalin beste gitarrizketatan mamixe eukitzeiken ataletako batea, dela kompozizizun atala. Hau ja eztek talde bat, hau iaiz. Orduan, uste, interesanti izen lehikela bat, euk nola pertsona bakarra izen da, nola antolatzeken kantu bat, ez? Orduan, prozesu nolaek, esplikai guke, una aldimanik galdera jungo nau sakontzen, baino, nundik aztek antun kantu bat? Askotan, izatea, igual afaldu eta geho gitarra hartu eta trasteatzen, tonteatzen ditzen hau pixka, eta zerbait ateatzen denen igual mobilakin grabatzet, edo ranzio, eta igual ja pixka serioagoa irutze bazait, pues, irekitzet daua eta sartzen dut hor, grabatzen zati bat metronomakin pixkat ondo, eta utzi, eta ideak dazkat mordoan grabatuta ordenadoren, eta askotan gelditzen zaizkit buruan, igual esanguratsuenak, igual netzako oberenak dianak gelditzen zaizkit burun, eta askotan gautzen ditut, dituan bizipenekin, edo ez dakit, ikuste dituan albistekin, de repente lotura bat bezala sortzen zait, eta jode, honi buruz idatzi, eta ja, pasatzen naiz letra egitera. Denengo gauza normalik izatea riff bat, eta gero ja directamente letra egite. Kuriosu hori. Letra horren baitan, pixkat imaginatzen musika mota naheten, eta idea horrekin kuadratzen baldin mahu, baina kanta del tirón jutena riffak egiten denengo, baina klaketakin gitarra egite. Bateria nik uste azkenetakoa da. Normalik izaten da ritmika guztia grabatu, inkluso arredo batzuk igual sartu, gero bateria, azkena bajoa dena rebestio. Baina kuriosu da, eta azkena hautsak beti azkena hori bai. Bai, hori bai, ez. Lehenengo printzipala eta gero ja koro guztik oinarren gainetik. Eta ja gehiagorako ez dit ematen honak. Igual samplerren bat sartu, tekladun bat, sokak, baina gutxi. Eta ze moduz moldaua mezkla eta masterin mundu honekin, zen nahi kiston perezimatezik, en plan... Nik oindala urte bete eskasio izango ban, zaubat kaban aparte beste talde bat, nun baterixi jotzea jaten, baina oso txarra nauk. Baina, behintzet, inginean, esateanik, naukela bate hona. Baina, inginean, zea bat, ezela, maketatxo bat. Eta orduan, klaro, dano gatuk, entre comillas, nahiko txarrak. Orduan, grabaunean dana nik ahotsak endute. Enean baterixe midikin einean, eta gitarrak eta baju neu grabaunitzean, eta ahotsa beak kantatik aparte. Eta zenbat buelta mantzizkoatenik YouTubeen, Estudio Durango, eta Niko Astegieta, eta jende hau da nahi etxaiak dire hortik ibilia izen. Nik gutxi. Egia esan, fundamentoa en el puto culo dakat. Osea, es que nik egia esan sotaka gai horrei, hartu nune soinua, osea, zuk egin duzuna bastante zentzuzkoa da. Nik egin nuna izan zen giltzurrona, bakizu pod gorria da. Pod go, Pod go udek, ez? De puta madreko soinua topatu nun, eta esan honekin. Eta gitarra horrekin grabatu, eta gero galdetu nio daun bat ize, bateria moda elektronikoa hori, bera, bai, igual da modelo, bera. Horrena da, tío. Eta honekin soinu gona lortu goan, ez dut? Bai, bastante. Bueno, entzutezuna, sin más. Bai, etxio, gaizki, baina dek, bezala katu dana jodigo zigita.
Niretzat, nik ez diat inoiz lortu horrekin, oso txegat, enau ez dara igual soinuk lortzen oso ona orokorrin, Igual, pixkat transistoren soinu horiak da, igual, ez da Igual, oso realista. ja, Bai. izan aldek. Ja, nik itetena, hori, bi ritmika grabatu bat ezkerren bat eskubin, da horrek bastanteko profundidad emate jo, eta gero gainetik arreglokin eta igual ez da soinu oso ona, baina behintzat, sortzen den pedota hori. Etzio gaizki, zean lan atxudiaun, sarreran atxudiaun gitarrak ondo zaudek. Ja. Bai, nahi, etzik zea deskuadrau en plan de hau metal zone bat egin grabaute zio, ez? Nahiko... Ez gero, nik hemen normal nintza euskaten galdera edu, ber, etxin ala lokalin komposatze zuen, ala tala, claro, irekin etzioka, irekin dana etxin dek, horretzio du daik, ez? Dana etxin dek. Oso kutre, batzutan igual bai, kotxean da, ritmo bat okurritu eta mobi hartu eta tupa, eta horrela bitzen hau. Bastante grande. Baina bai. Claro, baina bai galdetulik etxatela beste gauze batzuk. Baterixe jotzen noiz azitzean? Duela 10 urte baino gehiago igual, 15 ere. Eske, batxillergon, lagunek montatu den punko italde bat, astindu hoi. Mitiko punko italde bat, da hortan, esan nahi. Eta nik kuadria guztian jebi bakarra, bi jebi ginen, pixkat marginatua. Eta horiekin, lagun honekin jo nuen, honekin inun pixkat pina aspektu hortan, eta zintzan, betxen, tio, betxean jotzen hasi ginen, beak gitarra eta amplia bazun, eta nik jotzen nun, baketa pare banun, eta gero, lurran kontra hankakin iten nun bomboa, tio, eta kaja nun, bere amaren fregonan baldea, eta txaston bezala biltzen nun, txamponez betetako metalezko estutxe bat. Ostia, Eta horrela zintzen, tio. Eta azkenen ja, berotuta, erdiban nahi nun punko italde ontako bateri jodeakin, erosien nun erdibana bateria bat, hasi ginen konpartitzen. Eta ensaio dokaden, 2 ordu zian hasten talde bakoitzeko, eta guk hartu genuen ordu bete talde bakoitzak. Osea, genuen ordu bete aste osoan ensaiatzeko. Hori gutxi de, baina, bueno, atalek eziko. Eta eukidek azkenin hor azitzeanin, eureka abuz azitzean, era autodidaktan ikasiek, ala junaiz klaseta eukidek formazio musikal más o menos basiko bat bare. Ez, hasieran honek erakutsi zitian tipiko ritmo simplenak, punkoiko ritmo motela eta azkarra, horrekin hasi eta venga, tira mila, eta gero ja lokalen sartzeakon beste metal talde batzuk bat zeuden eta doble bomboakin eta esplikatu zidaten pixkat nola eitezan eta nik ensaiatu etxian ensaiatzen nun lurran kontra, osea, zero, etxean bateria ez dut inoiz euki duela urte gutxi arte. Eta era bat autodidakta. Bai, egon nintzen urte pare bat, ez urte bete inun eskola musiken Irunen musika eskola baten. Bai. Gamorako joxean ezautuko zu igual? Gamorak sonatzen zik, baino... Guantera, Panteran bersioak. Ez da. Ez. Oso bateri joda ona, aparta, makina bat, eta arek erakutsi zian urte beten kriston pila. Baina utzi barri zen nun, ze azkenen goierria ino juten nintzen ikastea unibertsitaten, eta bosterditan atxatu, tren hartu ez dakiz, eta etxe iritsi zazpitan, eta segi bateria gotzea, Ja, askoek. Bai, eta da, azkenen neka abuz jarraitu, baina YouTube tope, metalcore talde potentekin da, azkenen bateria pixkat komplikatzeuten oitakokin ikasi nahian bezala, eta bueno, alde honain deu, eta jazta. Eta gitarra aldetik? Gitarrakin hasi nintzen era eta autodidakta, post urte, 4 urte, eta eske punteatzen eneki da, tio. Osea, zero, akordek eta jazta, zeo zein merrekat, eta puntatu nintzen klasetan, eta hor bai, Jose Luis Marugan irungo irakasle beste makina izugarri, osea, ez dut inoiz ikusi odako gitarrista bat nik zuzenen, eta arekin kristona ikasiet. Kristona punteatzen erakutsi dit, harmonia base bat erakutsi dit, eskadak, posizioak, eskua nola jarri dena arek erakutsi dit kristopia. Eta, pixkat ona iritsi nahi nian, esan dek harmoni basiko bat egin erakutsi dikera. Ze, klaro, haudek hemen betiko kalderatako bat, eta dek, klaro, ik ez baldin makik harmoniai buruz da ezer, berez joaldek
eta inaldek musika, baino jakitie bentaja bat izan lehikeik. A ver, ez dakat puta idearik, Osea, esan dut, eta igual, recojo, baina azkenen dut, osea, pixkat, jakin bakit, pues igual, ze akorde progresio on daitezken, eta baut nire tabla txuleta eta horri hitzen naiz, pues akorde honekin igual, eta probatzet, eta baina normalki jotzen nabil, eta badakit non mugitu behar dudan, igual horregatik nire kanta gehienak pixkat hildo bereti dijoaz, bueno, ez da ere, baten bat ateatzen da pixkat, baino bai, beti jotzen dut igual mugimendu antzekotara edo igual nire joera dako. Esango nuke, osea, bakitzak emateu, eta naiz musikaria. Beti esaten nire naiz da musikaria, ni naiz gitarra jotzen duen norbait, edo bateria jotzen dakit, baina ez naiz bateri jodea, solfeo dakit pixkat, baina ez naiz musikaria, esango nuke. A ber, ez eta hor galdera zein da musikari bat. Hortik bizitzea lortzen norbait da musikari bat. Debate hona dela iritzu ziztek, ez? Zer da musikari bat izatea? Nola ikustek hori. Barkau mozti, baina eske eure buru ez bak musikari bezala ikusten, eta indek 6 kantuko disko bat, non ahotsak, gitarrak, baju eta baterisek grabatu dituken, hori baino hori musiko izeti, zi jodi, Bueno, askertze izut, ez dakit, igual, eske ez dut inoiz ikus, osea, beti, nik kuadrian dakat musikeneko musikari bat, eta... Bueno, vale. Eta hori adek, beste nivel bat, eta nire ez dit ikusten, osea... Igual, banaz musikaria izan daiteke, baino... Hori, saltotxoa falta da, ez dut sekula emango salto hori argiak. A ber, nire ustez... musikari asko zio, gero jadek izenek egela musikari amateur bat, eo hobiko musikari bat, eo ja musikari profesionalago bat, baino, zaiat, niretzat instrumentu bat baino geixo kontrolatzen jun pertsona bat, izango ez tepa musika eseti. Naiz da igual eze aman euk nahiko uken nibelea, baino, txekiat, neuk. Metza bat, galdera bat, claro, galdera beti jeat, baina eske irekin etzauk zentzu asko. Galderaek ire taldea zertek, demokrazia bat ala diktadura bat. Bi gauzak. Eure burukin, eure buru inponitzen hiltzeiz, hau ingo jau, horren diktadura baek, gehiago, presan baita, nahi ez gaztea maketa jaketan kontuakin azkar bukatu nahi izan nun, eta hori izan zen sekulako diktadura, osea, venga, gaur kanta bat. Eta aste harten librezu eta beste bat bukatu behar duzu. Eta hola, erabat diktatorialkin ere buruarekiko, baina normalki bastante fluitu deto da. Ez da izan oso bortxatua inoiz. Horregatik hona izan marra urte kantazuk egiteko. Baina, bai, gauza da sai hartzea eta beste gauza da hori. Baina orokorren duela urte bete arte oso da sai hartu eten zerbait izan da. Eta aurten nahiko diktadoreago, Eta eskatu oide feedbacka egoal inguruko lagunei eola guztago altzaiona, eta onartzek... Eta kolaborazioak inkluso. Eta onartzek feedback hori, ez? Ez teke... Bai. Orduan esango jau, ez tekela diktadora bat. Naiz da eu bakarrik egon da euk agindu, behintzat bestia hitze baldi maixoko ondozio. Soinuakin ze plan, en plan, aiz mitiko soinuan zibarita huetako bat, eo deke jo, ire beharrak azetzeizkik orduan da ja nahiko dek. Soinuakin ze plan da marrek? Soinuakin hasieran bastante inkonformista, bezala nabari nintzen, eta zan, lortu nezakena baino askoz gehiago zen, espero nuena baino askoz gehiago lortu nuen, eta behin lortuta, hau ajustatzen bat, beste ajustatzen bat, iritzeza minimo ajustatzen, baina zein hostia konturatuko ontaz, zeinek emango jo garrantzia honi, azkenen, eta hitz ezen ditun zure bi bersio, eta batek bestiako baino beto, eta remasterizatzen haitu da nire lagun bat ere, Mikel Biese horregatik da, kanta guztietan jartzen du marratxo lab, horrexiatik beak danak remasterizatu ditu dako, eta kriston favorea india dako, eta gaina tipoak kristona kontrolatzeu, eta horrekin salto bastante mantzun soinuak, hori ere esan beharra dago. Claro. Batzutan inkluso nahasketan lagundu zian, eta egia esateko hor baina baritu nun, salto handia, baino,
ikasi behar izan non konformatzen. Zuk lortu dezakezun honena, hoixe da, eta ez zaitez saiatu hemen, jo que se, grabe gehiago batetzen, ezin da. Osea, adiktibe drumsak ini baituzu bateriak, da ona, hoi da. Punto. Bai. Claro. Tal cual, ez da... Ez que hori, nik uste badagoela obsesio bat, ego behintzat mundu hontan, produkzio eta mezkla eta mundu hontan, eta ez diat metalineo orokorri nire utzizitek, da hola, esatekena, rizar el rizo, baina puntu batzutea dekela barbaridade bat, en plan, nizo lagun bat, azierra gonza, dekela, tipuen, nire lehen gitarra irakasli zenuan, eta gero ziguan, pixkat produkzio mundu honetan sartzen, gaur egun Malagan biziek, eta produkzio eskola baten irakasle ziok. Tipo honi, igual, bialtze izkoan, zer, nire masterra, inkluso kabaneko masterra, eta pixkat, kontseju ezke ez, eta 15 gauza esatezitzean. Eta 15 gauza horiek soluzionatzei joan, eta berriz bialtze joan, eta beste 15, en plan, beste batzuk. Eta eske, jartze bat dimez ez tegin joiz bukatzen. Ez tegin joiz bukatzen. Horrexeatik nik galdetzen nien, batzuri bai, soinuz kontrolatzen duen jendea eta, hemen mezklan kristonazoa da, hau beste, venga, kaso iten nien, eta, baina beste dago batzuri bialtzen zenien igual, kuadriako edo que eta, puta madre zonatzik, no seke, bade. Eta beste batzuk igual, ez da mestidoa, baina, soinu hona da, eta, gero masterizatu abia dita, aurreko nahi hau, me cago en Dios, hau zera da, osea, ez dakizun hori kaso egin, tio. Bai, gero hor bat jeziok, eta hau ez diat, eratxar batea, esate baino. Jende asko etzaukek igual ez dare kultura musikala hundik, edo etzaukek ez dare igual konozimentua hundik, ez, musikalki. Handik adibidez nire kuadrilegin pentsaut esatean, nire kuadrilean jendik haitzi musikita zea baino. Baina ez dituk igual sartu benetan entzutea, ez, o mundu hontan ez dituk sartu, orduan behar zentzat, más o menos kuadraute sonatze baldimau, afinaute sonatze baldimau, eta tempoan baldimazio ja ondo sonatzeik. Claro. Ez dituk gu esela jartzen, igual hemen agudo gexegi dauzke, igual beste distortzio bat egin hobeto, hori ondo zio, ez da. Hoi da, haotxakin zabiltza hor, dizerrakin, eseak murrizten, bestia, ze txorrada, osea, azkenen, igual, laguntza jo da, ez da inungo txorrada, seguro zet, baina, gure mailako, behintzat nire mailako, norbaitentzako, beharrezko ere, ez dakit. Ja. Baina, bueno, ondo torri zaio, eta indeu, eta baina do. Horiek. Urrengo atalea basago batzuk, eta hemen ja laste gitarrik eskuten hartu berkok. Beste galdera bat honekin hasi horretik, handu, klaro, azkenin nola, dana EU bakarrik indegen proiektua deken, zuzeneko proiektu bezala etziok planteute, ala baziok planteamentu bat zuzenea eramateko hori beste jende batekin? Bai. De hecho, dena ipatueten gitarrako irakasle honek laguntza eskaini zidan. Jo que se, no da, hasieran nahi bez, gaztamaketa diaketan ez ginen 20 talde. Pozkaketa baldin badao, behintzat horri aukera gehiago jotzeko, eta, bazpare sortuko taldetxua. Eta arrezkeo badut taldetxo bat, WhatsApp talde bat. Handu izena dut, eta hor, daude kriston bateri jode, handaiako bateri jode oso ona, urko destri bat. Eta geho, bi gitarrista, irakasle hau, Jose Luis Marugan, eta beste lagun bat, Markel Zabal, izugarrizko eskuia du. Tipo horrek mesuga jotzeu, nahi duen bezala, ikaragarria. Iba, kontaktazioak nabaldimaik elkarrizketa batea tortzeko nagoetan batean, Euskeraz baldimazai nik guztuen gozaten entrevisti eta. Bai, hitz egitu eta, kriston gitarrista, nik odako eskubirik ez dut ikusi. Osea, izugarria. Eta bajista ere, bezero bat, enpresa txiki bat, taller bat, burnindegi bat. Eta han beti bezeroekin konfiantza pixka dituzu, eta bezero batekin Jon Torregarai bajista, eta bostok. Eta asma genuen, ateatzeko, baino azkenen boldak lortzea ere zaila, joder, eta espaldin bat maketa deiaketa baten, o kutsakoan, o ez dakiz zer, o maketa deiaketa zinezko, oso zaila, eta gaina gure estilun, oendik eta zaila. Eo daukek kontaktun bat, mitiko, nire lehen guzue etxaian nungo
Osea, jai batzu ordintziok eta txosnatan kontzertu bat hola lortze kontakto zuzen bitartez. Eo bestela, ja gaur egun beste aukeri jarriteziok, directamente sala bat alkilau, eta horta jumerdek. Eta azken aldizien nik ikusten nahi nagoena, geure, entre comillas, kabanekin, kontzertu zerixu mati nahi baldi maiau, kontzertu da lortzi nahi baldi maiau, hola planteatzea. Beste talde batekin bikin itzen, albaldima talde bat gu baina hundi showe, eta sarreakin rekuperatzen zuen. Eta dirue eta helburuek diru ez galdu. Ez diru irabazi, ezetek diru ez galdu. Eta hola, bai, asuntu alde hortatik bizketzea zio, baina... Bai. Eta... Beste dekuiko da... Sadak. Sadak, ez que gaztetxetan dare oso komplikau eziok, gaur egun. Bai. Eta ensai hau dezu inoiz, eo hendik WhatsAppeko taldea dakarriek? WhatsAppeko taldean geratu da, bai. Vale. Eta ez dakik gainean maiatzen atxa izango naz, eta ja jotzeko ere, datorren urtea zaitxo igual geroago. Ja. Ez, galdera badan ditxea, ze ointzitorrek teknikaren atala, ez, eta teknikaren atalean zaudeka pare bat galdera pixkat honekin zer ikusi jauko denak, baina lehenengo galdetuko jaten adek baldaukeken teknika rutineik. Espezialki gitarra, teknika rutina bat, gitarra bat hartu eta zeuze praktikatzekela espezifikoki, ala bestela gitarra hartzek eta sobre la marcha jotzek. Ni kantak eta noiz behinka bai, eskadak goiti bera egin iruzpada aldiz, 5, 10 aldiz, baina denbora libre asko gira nik hortako. Eta ez da izaten, normalki gitarra hartzet 10-15 minututako, eske egunak ez du gehiago amaten. Claro. Eta hartu eta jo, normalki hori, nahi kantan bat, gaina abestuta kantatzeko darri, osea, asmoan nun handukin abestu bakarrik egiteko, ze, exigentzia handia zan, eta zati batzutan pixka tragatu, eta zuzenekoako nintzen ikusten, eta abestean nun, asmoa. Eta hori jotzen bat, nire kantan bat, taldeakin, nire neskan taldeakin ere jotzei dugun kantak, baina gauza, Toto, edo, Sider, Evanescence, odako talde kaineronak oiek, eta Simon & Garfunkel ere bai. Eta Bullet for My Valentine, oda gustatzen jotzea libre nahonean, Bullet oso gustua jotzet. Eta gitarra atxegin jatu, Iron Maiden pixkat, zutagar aldetena, zegoro sabetekin, Jesus Maria. Motel. Hori itet. Teknika da, ez deke egitantzen joe, nahiko nuke, baina... Eta zein dek geixen gustatzen zagen teknikie, ire teknika favoritu, baltziok? Jotzeko teknika? Jotzeko entzuteko izan aldek. Nere kasun, ez honik bisek iguelak dila, bai jotzeko eta bai entzuteko, baina, bueno. No da, osea... Nere kasun nere teknika favoritu bai jotzeko eta bai entzuteko teknika berdine ditukela, baina, bueno, igual esan aldek jotzeko hau eta entzuteko bestie. Ja, egia esan nahiko antzeko biak, osea, beti metala, eta beti izaten dira rifa oso esplosiboak, osea, beti kontrapu askorekin, Bring Me The Horizon, Architects, Bullet for My Valentine, noain gutxiago, Trivium, eta, bueno, euskal metal ere, Kriston Pila, Biok, Zutagar, Asgard, gauza, Xoabeagok, Iotz, osea, fuertetik xua benera, Numen, euskal metal da Kristona, Ost, entzun dut? Ost, OST-nik, zuzenin ikusin itxean OST. Orduan esan alternate picking esango bandekela gexena gustatzen zakena. Bai, igual bai. Ados. Vale, basiok, bueno, imaginatzea baietz, baina basiok teknikan bat bere garaxen jarritzean ikasi nahien, eta orduk sartu, denbori sartu, baina ez tekena lortu, izan dekela azkenin amore eman dekela teknika hori lortu nahien. Igual, bai, jo, Sweet Pickinakin bastante tragatzen nahi zaindik, tio. Eta eman dizkiot orduk, baina... sonatu da kuela, bai, baina garbi sonatzea eske hori dominatzet. Zailek. Sweet Pickina resistitza. Bueno, favorez, emaiguk zea bat, probatxo bat, a ber, Sweet Pickin hori nola dejun. Joder! Hau dana ditxezo bat, ez pentsau ibakarri puteatza dutenik. Hau, hemen danak putea dutxea duenekin. Venga, va. Zer monak, Ahí va!
Bueno, bai, etzi gaizki. Puf! Kontrapuako momentu hori. Hor. A ver, Hortan. es que ez tek ondo ikusten nola ja izen egiten. Bai, markatu. Ja. A ver, pixka gehiago batzea junai, zera eskuia ikusteko. Eskubia. Bai, eske... Lagun batek utzit kamera gaur, mila esker Xabi, Ja, momentu hontan... Oa grabekin, oda beto. Momentu hontan... Bai. Momentu hortan, beti trabatzea, tío. Hostia, zaila, a ver, bota zuk, porque... Ez que, baina, bi pua sartzeizkok. Lehenengo zokan bi sartzeizkok. Bai. Claro, enberdekenak bakarrakin. Itek... Ez deta itzen gitarra, Bai, lasai, ez zaukat konektaute baino. Izen berdik, bera, da gora... Haudek, esplikatzen intenta baiat. Iketek, lehenena bera, bigarrenare bera, hirugarrena bera, eta oin, jamerron bat sartu hemen, inberrin bi golpe puakin behera atorrenin, dek, bera, oin, gorakin biak sartu, eta ja bera etorri biakin. Dek, bera, gora. Bera, gora, no? Bade. Probatuko. Ni gola hartu nitxoan, bestela ikizateken, ne ustez, ire arazo horidek, engantxaz ezakela jamerron pulo jamerrekena lehen gozokan, hor bi golpe ematen maizko ja, kontran gelditzeza geizteako berriz. Baina itemak, bera, eta jamerrona gora eman, eta ja gora gehatzeiz berriz. Ja, erautan beti pua ritmo beren, ez? Hori, ez tegiten bera, gora. Claro, hor gora-bera hortan, ja, zea galditzea gora ataskatzeaiz. Proaizak hola urrengo, mende hola proaizak. Probatuko, bai, pues egia esateko, a ver, ordu gehien eskin izkidanak, eta asko ere ez dira izan, baino, jandu beharreko zerbait dut, bai. Horretik nire diskan ez dago Sweet Picking bakarra ere. Nik nire kasun azkenin, nire irakaslik batxe, nik hau asko ikasinean, velozia asko ikasinean ekonomi pikinakin. Horren baina ekonomi pikina más o menos dakikenin nola erabili suipare errezoitek. Ze azkenin juteiz alik eta movimentu gutxinein de, alik eta nota geixen sartzea bezala. Ekonomi pikina mitiko suipa eta alternaitan nahaztuta bezala. Ibaldi meiko alternaitean demora guztixen, itemak adibidez, iru nota ez, por kuerda izatekena. Itemak, bera, da hurrengoa gora, berriz, soka saldatzekin berriz gora ite baldimak. Claro, hor ja, aiaiz, sokak, eskuikoa salto bat dezela itena izak. Bai, salto duzego bat, bai. Horiek, baina ite baldimak, ite baldimak agarrik ustean ondo, hartzek eta itek, bera, gora, eta urrenare bera. Bai. Orduan aiaiz, orduan ja juteiz engantzatzen bat bestikin, eta etzak kontra hori bezala, litzen dek. Claro. Eta bera atorren aldrebezka, gora. Claro. Imaz, bueno, ja, ez gau pixket barkaiek, ze pixket de formación profesional izen dek, ze... Eskertze dut, porque azkenen gainak kedasek utzita azkat, eta jode, pena egin, eta hostia, denbora faltagatik, eta hoi pixka pendiente utzinun, bai. Bai, ez que nola neu astin otamar ordu klasik maten egoten augen, otamar, ez? Baina, bai, ise otamar, ja erten etxezik, tio, en plan, ez zuan nire asmu berez, baina. Hobeto, da ikaste, jode, hortakoa. Honekin lotute, honekin ez exactamente, baina, bai, pixket sufrimendu egin lotute, zeia jarri hot Sweet Picking egin sufritzen. Claro, lehen inditzaten galderak pixket honekin lotute zaudean, zegoen galdetuko jatenaek, haber bazioken zatiren bat, ikein degen proiektu honen baitan. Claro, hau berez de galderi zuzenin edo ensaiatzen, jotzen aia izela, kantuea aia izela, preparatzen mentalkin blande, hostia, hemen zitorrek zati komplikau hori, prepara guai, ze zati komplikau hori jo berdek. Bazio golako zatin bat?
Bueno, nire kantetan ez nahiko dominauta baino. Sortu denun talde bat, jen aipatueten nire kuadriako daun hori jebia. Bai. Horrekin inun talde bat, ardilatxoen izan azun, eta zien jatzenen bersioak. Vale. Eta, 10 kanta 12 prestatu genitun, eta justo COVID garaien jotzen hasi ginean, eta rebentatu zuen mierda guzti horrek, eta jaztan da intzunen kontzertu pale bat anezkan, eta bertan bera, eta kabo. Eta ez ginen berriz elkartu, baino, oroitzen naiz, oituren menpe jotzen genunen, kanta oso zen sufrimendu bat, ze hori jota abestea batera, txapelak etzeko muguka Aitor Uriartekin, ez? Ja. Eta sodoa bereziki, ostia, ze azkarra zan, tio. Zan, eskubi hartu eta tapa, a tope. Akordatxalez nola guan ze jotzi nahiko nikik. Beste dozein bai, baina hori gutxi joven nun, bai. Bai, horrekin nahi zeraitzen, baina igual, a ber, komplikatua, indarrako soda, horre nahiko, hori igual gogoratu nintzake. A ber, emaiok? A ber, hombre, kanta, a ber, no da azte zan hau, joder, esan dut, ba. Eske, bueno, zera daka, Freddy Rose, baina, bueno, jokoet, lasai. Ningabe, eta listo. Bai, lasai. Hemen harmoniko hau dago, eta hortan niun egiten du. Arro ditzen naizen, egia esan ez da prestatu eta puf. Hortan da niun. Hemen enaz zoroitzen. Horre egiten dut, No. Horre egiten dut. Eta... Oda, ustuz, amaitze zara, bai. Ondo, Ja? Hoi nahiko estresantia zan kanta, osea, gero bukatzen zan zela eta zelan... Guzti hori ez, oso, Baina ondo, egia esan kriston ondo pasatzen nun, izerditan, gaiun botan esaiatzen nun askotan hor dudaren. Bai. Vale, hoi jarriko ja indek tapin bat, baina, bueno, jarriko ja tapinaren testa, baina, danai asaltzen zuaten bezala. Ni tapinen friki bat nago, bai entzuteko, bai jotzeko, tapine asko gustatzen teknika baek. Eta gitarrizketan mobi dago inianin lehenengo elkarrezketatik hasi nitxean tapinaren testa izeneko gauza bat itien. Eta deksin maz, test bat, tapina itxik bai ez. Baina gero, kontura honitxean badagoela jende bat, igual tapina espezifikoki jotzeztuna, baina eta puta madre jotzeguna. Ordu ninean rifardoaren testa, bale? Eta gero kontura honitxean badagoela jende bat, igual kiston rifardu gestiuna jotzen, baina eta tapina ez dakine, baina baita ere ondo jotzeguna, adibidez arpegio batzuk, orduan. 3 aukera hose dauzke. Ire tapinik onena, ire rifardoik onena, edo ire arpegioik onena. 3 bat aukera eta aman. Puf, nuke jakin aukeratzen, egia esan. Ondo, batez. Bueno, ez dakit. Duela urteak jau behatzetako tapin bajotzen nun. Baina ez dakit horituko nintzaken. Igual jokoet... Nahi egena, venga, riff on bat ondo irutu zitek nahi. Bai. Bullet for my Valentine inen bat jokoet. Zati garbia du. Pasa pedala ez dakada da. Jokoet garbia. Eta gero jokoet riff gogorra, biak. Venga. Arpegioa eta segidan. Barkatu, soinua aldatu behar dut. Lasai. Jesus Maria. Mikroak hasi boten. Hor garbi sonatzeu, ez? Bai. Adibidez, estrofako... sartzea sodoa. A ber... Ikustea? Bai.
esaten. Nahi zoitzen, ja. Horrako zoz esan. Eta gero rifa. Agudokin. Egarra, hostia, latzatu. Bai. Zehar astuta, esatea zu pixka denau prestatzen, no? Baina, hola, pues, aizan. Lasai, nahi esan dia bat, nahi gustatzen zitegena da momentu naturaltasun hau. Evidentemente, geroko satireko zoze preparatu egitzi ulertzeiat, baina hau dana egi, ateatzek eta jazta. Vale, atalontan egotxeat beste bi galderatxo, eta ja azken atalea paseko atu, gusto personalai buruz itzien bai hor gehien bat. 45 minutu gitxik, normalin azken denboraldi honetan pixkat txikixoekin intentatzen nahi nau, ze ordu eta 40 luze gehatzeko batzutan, bai zuentzako, bai niretzako, eta baita YouTubeen ikusten antzako ere bai. Orduan, hain hau pixkat probatzen motxa hoin da berzen moduz. Orduan, beste 20 minutu eta 10 minutu asko jota dago batzuk, bale? Pixkat eu jakiteko. Orduan, bietz ekstra bat euki berko bauan, nunda zeatik. Zer extra bat? Bietz ekstra bat. Billete extra? Ez, behatzak. Atza. Ja. Biatz extra, buah. Erdikon bat, seguro. Hemen, erdixen esatek beste bat albun, hola? Bai, fijo, bai. Eta zeatik. Luzatu bastante errexitetera, nik hartzen emaztia, nik uste rango bastante hartzet. Bai, rango naukek. Baino geho, punteatzerakoan igual interludio momenturen baten, tipo, jokoet, lastanan adibidez interludio hori, pixkat joena dakadana hori da dako. Tipo, dako, noa zen? Odako interludiotan, askotan azkarra adin badea, posizioakin beti zalantza eta behatza pixkat behar baino gehiago duzatu zein sartuko eta nularra, indizea, meñikea, zein... Ja. Eta ez dut inoiz oso konforme bukatzen. Erron beste ateukiko gogoan ja horrekin soluzionaute, ez? Hoxe. Vale. Eta beste galdera bat, hau dek komunidadie zapitzeekin galdera bat. Kontzierto batea zer nahi xo izango guke ematia? Gitarra on bat ampli txar batekin, o gitarra txar bat ampli on batekin? Joe, ni gitarra txarra emate dunetako anaz. Honek badio ditu 140 euros deut, osea... Kaskarra, Gibsonan imitazio kutrea. Badut bat, txarbel bat potentia jaun bati utzi diot grabatzeko, bizkatxo grabatzen nahi eta noragabe orain dugun talde bat, pixkat, ni bateri jodanaz, eta pixkat pop rock estilokoa da, eta utziko diot grabatzeko pixka soinu behakin, eta MG batzuk dazka, igual kainero gira taldeako baino. Eta gitarra horrekin nabaria, eta egia esateko gehiago eskertzet gitarra hona eukita ampli txarra euki, baina normalki kontrako aitet, eta ez dakit oso ondo zergatik. Nik nire ustez amplion batek emateiken seguridadien naiz da gitarra txar bat eman, amplion batea engantzatze baldimak eosein gitarra... Ondo zona guei, entre comillas, ondo zona guei, bai. Gero igual inkomode ongo ez jotzeko, igual, bai. Nik uste... Egia bai. Batzen baldin bazu, atzeko hau cabeza de pantalla marxarekin nik tope, tio. Bai, nik mesabu gibiltzeat eta baita ere, digitalea pasaun hauk, erosi diaten mitiko multi-efektos hauetako bat probatzen juteko, eta indizkat probak igual, mesabuin kabezala ez erabili da soinua pedaleretik eta zera... A ber, ondoziok, baina ez que dauken balbula batek emateik txitxie... Da, oso ondo daudela, zeak multi-efektosak, eta segurazki aurrera birak igual kontzertu batea eman berrean, kiston mastodonte zarra eman, o zea baten, nolaek... Por linea jota pedalera batekin. Maletila bat eman eta ja, hostia, alde handixe da, baina, bueno.
Bai, baina gero, zuk esatezuna, gero amplion baten entxufatu eta soinu gordin hoi ez dezu pedalera batekin lortuko. Ja. Gauza dingo jau, azken atalea pasago horretik eta gusto pertsonalak intzartu horretik hurbilen itxik. Así que, hemen uste haut, 8 pertsona zaudek. Ez diat ezer ezen, baina azken aldixen eondan jende geixen eta duzio gaur guri behira. Cojonudo. Así que, ni banitxik, 2 minutu tardago etxeat, eta jendie ire memen puzteiat. Venga, bale ba, zerrik asko. Mana, egurra. Bueno, joketena nire koñatak induan talde baten soloa da. Leun izena du, leire unai. Izenekin beti ere asko pintxatzen dugu, eta pero gustatzea, a ber, kondo bat ez daiten, asko ez duten saiatu, eta, ahi ba. Zuzenan ezin da egin, osea que... Ya está, ya. Bueno, bueltan nauk, Ze moduz, ondo jun alda? Ondo ba, beti zuzeneko gauzatxoekin, baina. Ondo, naturaltasuna zuk esan zuna. Hori, eske... Hau, baidek tema bat, orokorrin, txeket irizi irutuzak, baina azken aldixen internetak nola funtzionatzen ez, danadek zeinek azkarro jo, zeinek nota gexo jo, zeinek tal, zeinek teknika hobio, zeinek garbixo jo da, eta aiaude momentu bat, hainbesteko kompetentziziok, hainbesteko nivelazio gorokorrin, irutze zitekela, hori, azkenin naturaltasun eukitzik beste plus bat emateikela, en plan... Osea, adibidez, tipo bat ikusinean YouTubeko bideo baten, esatezian, jotzezian kiston mobidie, esatezian, erakutsi nola indiaten. Eta tipuk, horrekin irakusteik nola askotan batxe engaina llegatxe egen, ze tipuk jotzen ikuste kiston garbi, kiston ondo sonatzeik, baina tipuk erakusteik nola grabau diken eta gero nola editau diken hori dana. Eta gelditzea izan da, klaro, tipuk ez dik hain ondo jotzen, ez dik aizki jotzen, baina ez dik hain ondo jotzen. Eta ja gatxaude goitute todo diosek zer gauze etxia, tio. Zure 150. toma bilatzen baldin badezu, logikamente, zure tomaik onenean, beste zoze matezu, ez? Claro. Zuzenan defendatu ezin dezakezu zerbait baldin bada, azkenen gero gainontzeko gara gehitzea pixkat. Bai. Ematu betzea da, ez dakit. Baina egia da, naturaltasunak zuzeneko akats txiki horiek, jotzen dezun sokari jo barkotzen una, ezkenen ze trabaitu horrek, ez? Egia da. Era bat ados nago, bai. Bai. Zimazdek,
Azken aldixen, hori, eta eske, zioin atea dibe, zautzek Borja Mintegiaga, lezoko monstruo bat. Bai, zautzet, bai, Borja Mintegia, bai. Borja Mintegiaga. Lanpreakoa. Bai, lanpreakoa, oidek. Horrek ata daik podcast bat, zea Persefoneko gitarristakin, eta aurregun itzitizia gan, hori, teknikai buruz, eta zea, da nola, gaur egun, gitarra mundun espezifikoki, egozein virtuoso puto makina topaulik egela zaretan, igual, beste instrumentu batzuten ez tekela inbeste gertatzen bezala, gitarrakin espezifikoki kiston nivela da, hola, orokorri. Bai, agertzen den txinatarrak, eta da, mekaguen jo kiston nivelakin, tio, pasada bat. Bai. Pasada bat, eta hoi da kontua, bai, ematen du, ezerk ezin zaitu daia txunditu, ez? Negi hori gertatzen zait, igual, ikustet norbait, kristo makina gana, eta ez dit ezer sentiarazten enauelako txunditzen, badakidako horrelako milaka. Arri bat iostiko bat ematen bai jozu. Hori gertatzea, eta pena bada. Ja, flipatzeko modu bakarra netzako zuzenekoa da. Ostia, zuzenean ikusten denan personat, orduan bai. Orduan, impresionatu ez dela iteit. Eta, bino hor, Instagram ireki, eta... Bai, igual zuzenekun ikusten egizelako ez da entzuten ez, bale, hori tipo hori jotzen nahi dek ementxe bertan nire horrin etzio trampaik, ez? Hoi da, hoixe bera. Venga, azken atalontan sartu guatuk, eta hemen, zazuak galdera random desente, ez? Orduan, aziratik hasiko nauk, talde favoritua. Xutagar. Directamente, oso, hola gustatzen zitek. Ana zintzio gorosa guri behira. Aurreko urteko duten, aurten ez diat erosi. Ez que gero, ziok, aurreko urteko apirila ziok horrendik, ez diat aldau horretik, así que hor gehaudek. Argazkia, kontu da, joder. Disko favoritua? Disko favoritua? Jo, babia, igual esango nizuke, Xutagarren, nuke jakingo esaten Homo sapiens edo, igual, sentimena jarraituz incluso, edo, Blind Guardianen Nightfall in Middle-earth. Jo, iruditzen zai disko bat. Ez dakita joa ezun, baino. Blind Guardian entzun da zauga, diskoa bea etzik edo zoik entzun, eta kantu bat igual bai, baino. Eta sentimena jarraituz, ez Xutagarrena, hamdan ez tek aukera habituala. Ez, baino hautsak dun toke hoi, iruditzen zait, brutala. Horre hautsa zakan, joder. Bai, hor mustro hilaken hasitzaion pixkat aldatzen, ez? Bai. Ta sentimena jarraitu zen ja satitu amantzun eta aur jaunan duen timbre hoi apurtzeako garaian nola apurtzen duen ostra, tio, ez dakitzerakan baino kotxen jartzet eta eguna saldatzen. Pasada, nahi kristona uste zait. Ahotxa batik, gehien bat. Eta igual soloak ere ez die hain virtuosoko dia gehiago garrantzi gehiago bezala emate jo kanta osoan komposizioai eta kantan, osea, diska agon bat egiteari, ez? Eta horrek netzako beste balore bat emate jo, igual. Azkenen zu kotxen zazenen solo guapo bat entzute ondo, baina 10 kantatan 10 solo guapo gaitzak, igual... igual bateri jodena ez edako izango. Baina nahiago hori, diska oso bat, kontundentzia zea horrekin, eta fuerte. Eta kantu favorito bat eskau berko ganean? Horre mandiazu. Zailei galdera hauek. Bai, ez dut nioiz pentsatzen gauza eta nahi esan, asko disfrutatzet, Pokmozon ez hautzezu? Zein? Pokmozon. Ez? Dakit nongoa dien, bizkaitarra dia. Ez dakit zehazki nongoak, baino bermeo ingurukoak, igual, ez dakit. Eta kafe bat nahi dut, kafe bero bat, ez dakizu? Ez? Pasako izu gero jenka. Pasa, entzun gaiat. Ez dakitzatik, igual, Erasmusen hasi nintzen nahitzen hori, eta joder, horitzapen honak kartzizkit, ez dakit, baino joder, iruditzen zait kriston taldea, hautxare, markedekin gaina duela gutxi ezautu nun, eta kriston jatorra da, eta ezautzea pertsona bat, hain ondo kantatzen duna, hain jatorra dana, hain irekia, hain laguntzeko pres beti, eta joder, gustazoa da. Eta gertatzen zait, adibidez, hori asko gertatzen zait, igual, persona bat ezautzen detenen, talde bateko persona bat ezautzen bat, eta atxegin egiten bazait, talde hori gustatzen zait askoz gehiago. Askoz. Beste, ez zara impartziala, ez? Osea, azkenen pixkat
objektiboagoa da, eta horregatik izango, baino ezagutu horretik ere kristona gustatzen zitzaidan kanta, eta kanta bat aukeratu beharko banu, Euskadi mailan igual hori, edo igual, Zutagarren azken gurutza da ere, temazo. Eta, ez naiz beti tipikora juten ez dakiz egatik, beti den Mari, esko gain galdetzen baiazu, gustoren aitzetena, hori bidegabekerian badantzan, bioken kantu batzuk ere nik tirokatu nuen itxaropena, osten kasualitatez, horpila de baino, horietatik momentu hontan, jarriko banu kanta bat gustora aitzeko momentu hontan, kafe bat nahi dut igual. Ados, arki. Lehen bota gotxat, bi galdera jarraian ditugela baita ere, lur eta zerue, batzu alde baten zeude beste aldin, eta normalin erdixen ez zerre hoten. Metallica o Megadeth? Metallica. Zeatik. Gehiago entzuetetak, Megadeth asko ez dut entzun, baino Metallicak duen, riff batzu dauzka, trasherok, zapatilla gehiago, igual zapatilla aldetik, bateri joden nahi zedako igual ere, asko jodet, Master of Puppets, no seke, bateri, bateri, zenbat aldiz jodet bateri, bai. Vale, eta Laboa la Lertxundi? Laboa. Pasaiako ezatetik igual, ez dakit. Baina, bai, Laboakin, baita ere, inkluso jo izan du nun, aspaldi, gitarrakin hasi nintzanean. Ez que neska, Ainoan aita gitarrako irakasi da, ere. Bueno, Astigarrako musika askotan. Jubilauta do. Eta, ostra, jakituria izugarria du, folklore mailan, eta hortaz gain, dominatzitu kanta pilat, Kazkabarrean jotakoa da, Kazkabarrean aspaldiko beste talde oitako bat. Iparraldeko jendeakin nahasia, eta oso gauzak folkloriko polita zen, eta kriston pila dominatzeu kanta guztia jotzeitu. Dualdena, edo zer jo aldizu tipoak kristona daki, eta berekin ikasi ditun batzuk, igual, Laboa, eta, bueno, egia esan, erakusten ziena pixka gehiago modernoagoa zen, ez? Ito hitz eta odako gauzak, baina aukeratu beharko banu Laboa, bai. Zakit, gehiago ikutu eta edako, Ados. Ez dio aukera ematen berriai askotan, ez? Bai. Igual, aituko banuen nuke gauza bere esango. Hori alaek. Bai. Nor berpiztuko guan, bere kontzertu bat ikustea jun, eta gero atzea berriz zulun usteko. Chester Bennington, Linkin Park. Argita garbi. Bai? Ez tekau askotan esan diteken norbait, baina ados, ulertzeiat, baita. Ulertzeiat. Norekin nahiko guan jo kontzertu baten? Zeinekin kartela konpartiu, eta horrek eskintzen, zuek behasek ikusi, behasek zuek. Ja, gitarrista izan behar da, o? Ez, nahi degena. Nago da, igual, Golosabel bela, tío. Bai. No da, ja ondo sonatugun naizta nik ezko. Baina Zutagarrekin, ez kartela konpartiu, handu, kartelo baten handu, eta Zutagar igual. Zutagar, bai. Euskadi mailan behintzat seguro, eta maila mundialan igual ere. Ze netzako taia mundialeko talde badia. Hombre, hori duega, bai. Hori aukeratuko nuke. Hori betiku, esate gana, Zutar, jendik Euskal Herriko dalago da menosprezio zen etxik, baina esko oso nahiu, eski barbaria ze ondien, esko oso nahiu. Ja, nean nahi zeon, Judas Priesteko abeslariaren ondoan Gernikako Metal Wayan, Zutagarren kontzertua ikusten. Ripper Owens, justo Halforren partez sartu zenin, eta tipoa publiko artean sartzen zen, eta kontzertu ikustea, eta nahiko tipo enrollatu zen, eta nean nahiakin izketan hau zen, Ripper Owens. Eta guztau altzikoan Zutagar? Zutagar ikusten eta flipatzen, nean nahiai galdezka. Urbildu nean nahi ondoan zen, eta hartu sorbaldan pixka eta azten, osea, nortzu di hauek? Nondik atea dia? Flipauta, tipoa. Flipauta. Ez que, ez du badolatzen etxekoa, tio. Ja, jende asko egia esan ez, baina bueno. Nik neuk, bai. Desde luego. Azkeneko 3 galdera bota gotxeat. 3, venga, igual 4 bota gotxeat. Laburrin goit. Lasai. Kontzertutan bai ikustea juna izenin, edo bai noiz baiten jo izen dekenin,
Baukikola anekdota surrealista barra gracioso barra segit. Hola, anekdota bat okurritzen zaiken antxo bertan. Buah, kagadaldetik milioi bat. Haibidez, kudarekin beti oso txukun klaketakin, fallo bakarra ez nu ningo, baina, aurreko taldeakin kaidekin, Zumaiko gaztetxean ganden, eta kontzertu hasi barzan, eta inor ez, tio. Inor, ez. Osea, persona bakarra ez, ez da lagun, ez da kuadriako norbait ere. Ja, ostia. Kauen dios, hasiko gea, eta, venga. Teknikoak esan zuen, baina netzako joko zuen, venga, joko deuz zuretzako, tia. Eta hasi ginen behetzako jotzen. Eta jotzen tope kriston egurrean, Osea, 1000 pertsonan horren magunden bezala. Eta, de repente, ateak erekizian, eta hain flipauta gehatu ginen, kasi kontzertuak gehatu nintzela, nik gehatu nintzen jotzez. Jende gehatu. Eta sartu zian, eta zian topmantako bila, poliziatik iesitia, zakuakin kontzertu barrera. Isildo, benetan. Eta de puta madre kontzertua jotzen, topmantako bi tipokin, eta oiek izan zen gure publikoa, tia. Hostia. Eske oso heavy da, Ona, leku batea junta utxik. Ja. Eta dakin gorra da, Zumaiko gaztetxean gaine, Baina bai, teknikoa gozatzen, de puta madre, eta torri bat zue berriz, eta gero utzi genuen ja, eta... Ja. Hostia, gustatu zite anekdotia. De hecho, anekdotan azken aldixen galdetzen hasi nagoen gauze badek, eta igual erabiliko klipak da hola, txiko, ze ni uste, anekdota graziosu egenin jendik gustako zikuela. Azkenin, elkarrezketatik beti atatzeat klip txon bat, normal nizetek bakarri gutzi duten momentu hortan jodekena, baina igual hasiko nauk gitarrezketa zarrak berri ikusten da beste klip batzu atatzen. Zune egozuna, noski. Venga, vale, bakik la resistencia o galdera, mitikoa oin la revuelta, igualtzik. Zenbat diru duzun. Nik ez nahi jakin, zenbat diru hauken bankun, baina bai nahi dia jakin zenbat gitarra dauzkeken, ze horatzi nahi nauke, elkarrezketa dauzun nahi nahi ikusten horatzi dauzkeken hiru hosek, eta nahi jakin ze gitarra dauzkeken momentu hontan, eta bakoitze zenbat pau deken, pixkete saltza pixke zartzeatik. Zandeke... Iar baino gehiago, bakizu zen kontua, drop pedalatea horretikan nik nekan gitarrakoitza afinazio baten. Eta, venga, hau lan jotzeko, metalkorra jotzeko, akat Ibanez, ez dakit model izenakin, osea, enaz bat ere pijua, erosten ditun horregatik. Okertuko pixka kamera. Ieba. Hor daude Jacksona, Randy Rhoadsa. Latzenekin, osea, latzenekin bertxoa jotzeko erosin nun Floyd Rosa batik gehien bat. Bai. Horbiduko pixkat, alba da. Gehiago ez du ematen USB-ak. Lasai. Hori da Randy Rhoadsa. Eta horrek berria jo zituen 800, baina bigarren eskoan errapatu nien 350. Zemat? 350. Eun ulertu ja, 350. Ez, nahi, joder. Eta hori, nahiko kaskartu da, pixka konpondu barri izan nuen, baina ondo. Hori Fenderra, gaur horrekin jo behar nuen, baina jaka izorratu intzait, eta 111 euro bat jo ditu. Fenderra ez da Harley Benton imitazio kutrea. Vale. Gero hori da... Hori. Ibanez... Baritona da, afinazio grabetan jotzeko eta lan daukat, drop lan. Guapísimo. Pepino, horreke badio zitun 800 pau uste dut eta arrebatu nun, baina hori 500 pagatu behar izan. Baina, itxura oso ona, presizio hori eukitzeko, en plan akabau eta itxura oso ona zago gitarra horrek, Oso ona da, tio. Oso gogor sonatzegu eta dimartzio batzu dazka. Eta egia esateko oso pozik horrekin. Kanta pare bat grabatu ditut horrekin, eta kakadarriak utu zen Peter Noa, eta putzua, bi kantak, eta bastante soinu ona atera nion, baina, bakizu, beti bezala multifektosakin altzana. Baina, hostia, hori amplia eta entxufauta flipatzezu, Bai, sinisteat. Eta hori da neneskako palitu zian bat, duela 10 urte. Jackson bat, nire denengo gitarra. Eta hor dakat, bai, tope. Eta geho jodeten hau, Gibsonan imitazio kutrea. Harley Bentona baita ere, ikusteaten ez. Harley Benton, hortxe dago. Bai. Arki, gitarra... Eunda berroi euro horrek ere euskeri bat. Gitarra politia euskege gitarra, hostia. Ibanez hori asko gustau zitek. Bai, gehien bat zian, jotzeko pedalik enunean, baina gero, atea zuten digite drop hori, eta horrekin jiztituzun nahi duzun tono guztik, eta egia da, lan jotzeko
ja, hainbeste geistea ez da... Ez dik ondo usten, Ez. Tono bat, tono eta erdi, maso... Nik ez diat proba hau, digitekeko drop hau. Ni proba diatena Wamisekin, eta baita ere proba diatena plugin bat zaugeat. Adibidez, plugin ez hauet, mitiko Neuralen Petruchin plugina. DSP hori bai. Bai, eta hori 30 pao ordaindu nia bere garaxen. Eta plugin hori La, Sol, más o menos oindik ondo aguantatzeik, baina oktaba osu da sartzen baseo gara jaztu. Eta kintak sartzizko genine, kontundentzia galtzeik, edo txekia nola esan. Ja, bai. Kontundentzia eta definizioa ez. Bai. Grabe asko eta... gabe. Hori dek, bai. Ez neu esan berrean neuke, azkenin, aileguan momentua ja inbeste gitarra akumula hori txen esan, neuke hori huelen goiat, ez da, zaugat, bat zaugate drop la, besti zaugate, mi bemol estandar, mi bemol estandar, rollo, tono erdi bakarri. Beste da zabat re estandar, beste da zabat drop C, eta izaten ja, azkenin nik beti normalin gitarra huiltzea, bai klasik emateko, bai kabaneako, bai daneako gitarra huiltzeat. Iso darra daz? Ez, dek Chapman. Chapman. Bai, Chapman. Kriston katxarroa, tio. Bai, ez da, ikerari, €700 erosinean B-stock zomanen. Ja pixkate mitiko €1 merkio tortzegoan, 100 merkio. Bere 800 balixo zitzen. Baina hori, klaro, neuke, plugine erabiltzen hasi nitxeanetik, ja ez ditxiat berroxe danak, directamente transpose, pinpan, eta oso ondo zonatzik. Claro. Eta, eske, ala da, bai. Azkenen, hainbesteko aia, zu probatu zuen joiz 2.000-3.000 eurotako gitarra, zen nik ez? Bai. Eta? A ber, ez nian igual probau kondizioik honenetan, kontuen New Yorkera junditxean endala 2 urte. Eta, justu nik alturai pixket bildurrezo bat, nian oso ondo pasa ulelengo raskazielosin, eta nehen eskik eta bere lagunen nahizian jun raskazielos batea, kristelesko lurre eta hostixi dauzkela. Blan, txungue. Eta, bazkaltzen gatxean, da justu parintzoan Samash Music Store. Eta etxan, juntzuek horrata nik hemen kuskusiatzea torriko nauk. Eta, ikusinean, sartu lehik eguan, hartu 4.000 pagoko Gibson bat, eta jo. Eta eonitxean Fenderrak, arrapaunian dana praunian, ESP, Gibson Explorera, Gibson Les Paula, Gibson 335, daneti praunian. Eta gexena guztau ziteana, Flying U bat, eta merkenetako egon. 1.000 eta zehose baliozio zean da, nahi gexena guztau ziteana jotzeko orduan eta komodidade aldetik eta soinu aldetik hori. Flying U Gibson, Bai, nahi ala, eta esatea, berez ez gitarra bat oso begixe botata zaugaten nago ez erre, baina proaunitxeanetatik nik uste onena aretsi zen doala. Bade, bai. Jakitatik ez, behin probatzen utzi ziaten, baina ampli gabe, zera bat Gibson bat. Eske hori... Komodidade ikusteko, eta ampli gabe ezintzu... Erabaki ezintzu... Claro. Venga, beste galdera, eta ja azken bigarrenaek, bale? Nahi diat, ire influentzisek izen dituken bost gitarrista, aipatzi, Euskal Herri mailan eta beste bost internazionalki. Ez dakit iritxiko nahi zen bost esatea. Nahi baldimak nola basekaten bateristiri bai izela mezkla bat inlaikek. Vale, orduan itxiko nahi. Tabia, gitarristak Euskal Herrin, Golosabel, obviamente. Hori espero nian nahi. Bai. Gitarrista gehiago Euskal Herri mailan, Mikel Cazadis igual, esango nuke. Zein gehiago gitarrista... Saiatuko naiz gitarristak esaten, baina ez dakit izko nahi zen. Ez que, bastante nire irakaslea ez esango da, hostia. Bale, esan alde. Beste gitarrista bat, igual, Kudaiko Bortx, nire laguna da, eta asko influentzia handia izan dut. Eta, kurioso da, ez ditut influentzia famatu asko izan, gehiago lagunek asko influentzia handia hain diate. Handun, nerekin jotzen dut market honek kristona influitu dit. Baina kristona da, beste inorko baino gehiago. Osea, ez du zertan famatu izan, ez? Askotan baita zeinekin juntatzea izan.
Eta bateria aldetik, hombre, Borja eta Galder, bioiek kriston pila. Batzutan ez da pixkat, imitatu zuzenekun bastante friki, mosturtekin gizu. Gaia zure estilo propio hartzezu ez, baino. Eta bateri, ekoneko bateri jode ikararria, komakoa, Juankar, joder. Biokekoa ere kriston pila aztertu dut, eta gauza asko askotan ezkerreko bomboarekin moldatzen, eta noda pixkat kudeatu hori, ritmo pixkat, moztutako ritmo horieko, hori kudeatzen pixkat horrekin ikasi nun biokekoakin. Oso ondo egiten duen norbait da, eta ritmo horiek atetzen asko ikasi nun, asko. Eta kanpo, Euskal Herritik kanpo, gitarristak Judas Priestekoa asko jodet, Judas asko jodet. Iron Maiden pila bat jodet, Dave Murray hori, asko uste zaino da jotzen duen. Geo, kanpotik, eski hainbeste dire. Asko zioge, aukera asko zioge. Gilmour ere, Pink Floydeko. Pink Floydeko, konfortablenan atean unen kriston pila ikasi nun noda bendinak eta egin bendinak, noda tipo horrek duen sentikortasuna ez dut uste besti inork daukanik beak modu berezi baten sonaraztegu gitarra, ez da Slashek adibidez ere, baina ez nago hainbeste Gilmourrek kriston influentzia egin dit. Eta bateri jode pila bat, joder. Adam Gray, Texas in July, Matt Greiner, August Burns Red, ez dakit ez dautezun. No, esan dek? Arkatu? Matt Greiner. Ez. Pasako izituen edazera txukeo. Pasau lasai. Eta, bai. Oda, bateri jodek, Panterakoa, jode, makina. Pinipol. Eloi Casagrande ere. Bai, oain oso modan dago adibidez. Estepario hau. Bai. Eta, makina izugarria, baina estilo aldetik nik uste dago da jende estilo oso, ez nago kritikatzeko, nik baino, maika aldiz hobeto jotzeu. Baina oso azkarra da nahizuna, baina joder. Igual, ez dikela feeling hori igual MSH-en, ez? Hoi da, Josu Erbiti batek feeling gehiago da, netzako. Josu Erbiti dek modus operandikoa? Hoi da, hori bera. Iban Zugarramurdi. Iban Zugarramurdi ez deta ipatu, eta kriston pila figatu naz be tipo horrek duen pegada, eta baketak noda mugitzen ditun, noda batzutan baketa inkluso kajan uzten duen beste zerbait iten daun bitarten, pasada da, tipo hori ikaragarria da. Nik Josu Erbitin bateriz egin jonean gure lehenengo kontzertua, modus operandi telone hau genian, eta kiston, eske behin beti izaten kiston txarra gehala, eta mejora hau gaituk mejoratzen, baina ipentsa beren nik baterizien kontzerte makarra gehala, bombo kaja eta raide kortxeata, igual 150 marrea, baina tupa, eta tupa ez diat lortzen oin digitie. Orduan demorasunek tupa, kaja de ritmos putea dezela juten auk. Eta zauzkat bi fil, eta orduan bat lehengo file, eta obestie. Eta ja. Bueno, baina, odasi gara denak, joder, baina grazioso izenuan, hori justu gure kantantin eskutik lortu genean usan solon kontzertu bat, eta kasualidadien modus operandi teloneatzen nuala. Guretzat leleo kontzertu bezala haundi isek, praka haundi isek, sartzeko. Ondo. Azken galdera bat ingoiat, eta azken galdera hau, gero beste gauzatxo bat eskauko jat bukatzeko, eta hemen utziko jau. Azken galderaek, oinarte hongaituk entzuten ire guztuk. Ire guztuk, zerk influentzia haun, hoi nahi jakin ire antiguztue, balez? Nahi jakin ire amorrun undaun, eta kalderi zehaztuko jat. Ontsi hortan emango baldimanean aukerie, mundu mailan, Euskal Herri mailan, nahi deken mailan, artista edo talde bat, eta bere diskografio zu ezabatzeko, zein aukerako goan? Hostia, bota zure datu. Elekin azkan galdera izango zanik, joder, ez dut uste inork berezi duenik ezer ezabatzea. Bueno. Baina, a ver, reggaeto jakin nire reserva ditut. Eta ez dut inoiz esan da publikoan, baina trapa ere iruditzen zait reggaetoian seme eskasa, joder.
Benetan, a ver. Ez dut señor merezi dueni, baina ari gaitu gila hemen. Bai, mierda tetzen, baino. Trapan alde hona esango denengo. Bota. Ez duzu zertan, musikari, instrumentista izan behar, trapa iteko. Eta hori kristona eta jaz, sormena duen edonork, musika egin dezake. Instrumento batek duen atal psikomotrizitate atal hori euki behar izan gabe edo. Eta hoi kristona ititzen zaitze, mundu guztiak ematen zaio sortzeko aukera, eta kristona artista daude, igual beste instrumentoekin gaitasun hori ez dutenak, eta ondo hau, osea, azkenen kristona zabaltzen daukera, eta oso gauza honak atetzen dira. Alde txarra, talento ez da bate premiatzen, eta bokouderrakin edo nork abestu dezake da, hitz egin darea bestezu, eta denak berdin sonatzeu, eta burua bomboa bezala jartzen sentitzen. Nik behar dut, joder, sonoridade batu, gaina baina zidie roka pixkan nahazten trapakin eta bokouderra dozein lekutan entzutea, ez da, elementu dekoratibo bezala ondo dago, noski, txerraz izan, autotuneakin jodazten, baina txerrek de puta madra ez deu. Claro. Baina nahi ez zaidana ondo eritzen hori da, azkenen jendean talentoa kamuflatzea, gitarrakin eukiezak ezun talentoa kamuflatzea, beste norbaitek abesten duen kaka horrekin bokouderra jarrita, ez? Ez zait bidezkoa iruditzen. Igual trapa ezabatuko nuke. Artistak, ez nuke jakin osaten ez dudako 3 minutu baino gehiago aguantatu bat, eta baina igual atzea pauso bat emango nuke. Urte batzuk atzea ingo dituzke trapan sorkuntza daño, eta esan nuke, guazen beste zoz egitera, eta bai, sentitze dut, baina, Nik gauza bat esan baiat, eta ados natxiok, zea apartauekin, esan dekena azkenin talentu aldetik eta eolzein egin aldiken zeo zedek, eta igual badiez gorosabel egite egina ezin dik eolzein egin, eta horrek bazauek plus bat, ez, gorosabelek sartu ikun ordu osek hori da nahiten. Nahi irutizetik genadak, azkenin bizigan sistema kapitalista hontan, kapitalismuk behin ikuste genin gauze batek diru emateula, dana horta bideratzeik. Eta hori regetoi egin pasaudek, gaur egun regetoi eta trapa eta musika urbanu episket zehazio, baina, klaro, nola diru mateiken, benga. Baina, klaro, 80 markadan hair metalakin eta glam metalakin berdina pasauan, esan nahiat. Berdina. Mitiko Motley Crue eta Whitesnake eta talde hauen danak entzute juk eta patroi igualakin moztute zaude kantu danak eta zea danak, ez? Bai, kuatrio eta bai. Esan nahiat denak, nik uste arazu askotan estilo bat beha baino eso, eta nik argiziok galdera hau zaukatela jarritxe, pixkat saltzeoako, ez? Baina azkenin argiziok kapitalismo dana pervertitzeikela eta problemiekela igual, ja potrotaino inde gaudela, hainbeste kantu modelo berdinetik pasaute, molde berdinetik pasaute duen hainbeste kantu entzuten orokorri. Hoixe bera, emateu fundizioak inina dieta, denak igualak, eta hoi da problema, bai. Nik aiz Merina Gris bat gustora entzutet, kriston artista iruditzen zait. Bai. Baina gero ja, azten zea beste talde bat, ez ditut izatatuko, baina baude talde batzuk, joder, eske, ez da egite, irratia piztuta, eske, USB-ko musika beti errepikatzen, hasta los cojones nago, eta venga, aldatu ingo, eta irratia jarriko. Irratia jarri hori entzun, eta kendut. Ez dakit nola azaldu, beti dena iguala, zuk esatezuna, dirua, izena, eta, bera, ez dakit. Abiazu, hain mitoaroan kontu honekin, reparazekin duena igual, iruditzen zait pixkat landuagoa, gaina tipo nafarra da, euskeraz oso ondo hitz egiteu, eta alde hortatik garrantzitsua iruditzen zait, nafarra izanik, euskalketa hori ez interesantea da, alde batetik euskal mitologiari edo ematen dion bomboa, eta bestetik nola uztartzen dituen nafarroa eta euskera, bastante, pues igual tafaiati bera ez dena oso ziurra, eta ondo iruditzen zait hori, txapelak entzeko iruditzen zait tipoak induena, nola bete duen ilunbe 17 aldiz, eta nik uste euskal kulturari horrekorren bultzada handia emango da, eta baita euskera, eta iruditzen zait, alde hortatik jotza zu, bera, pixkat musika urbanoa da, baina, joder, gogoekin nina. Bai, ez teki iguala ez dara trap base bat, eo zetak egiteona, nahi zetak personalki
peio reparazi, pixkat tirria bazoat, baino, esan berraziok, bai, igizan dekenaek, pentsat tipuk euskera ziteik, euskal kulturan alde iteik, eta hori zintzoat inoiz kendu, eta de hecho, horretik eskerrak eman berraziok, ze gaur egun gatxaudeken egoera hontan, esango jau, ez zaiat globalizazio dan hitze, baina ja, kanpoko musiki, kanpoko influentzitanak dauzkeun momentu hontan, irutzitek importanti dela eukitzi ezetako bezalago referente bat, euskal gaztiei euskeraz musiki egin lehikela erakuste jovenak. Hoi da, gaina tipoak, dira, hotxak nahi ez dit deusu esaten, hoi esan barrak aterea, hotxa ez zait iruditzen beste munduko hotx bat, baina behintzat kamuflatu ere ez du iten zuzenen, hoi bere alde esan barra ez? Bai. Beak zuzenen diskoan bezala besteu, orduan. Tipoa, tirria, egia esan pixkan, nekatzen hau ez delako nire estiloa, baino, esango nuke, bai. Osea, azken ia edetan pixkat konpondu duela, nirekiko sortzen zuen sensazioa. Ados, iba, azken gauza bat eskauko jat, eta hemen txutziko jau. Hartu zaberriz gitarra eskutan, favorez. Ui, improvisatzen ez dakit, Ez, lasai. Musikaria nahi zen esan dut, no? Lasai, iken berdeken gauza bakarraek. Iken berdeken gauza bakarraek, jo. Ijo, riff bat nahi degena jo. Eta nik iri gainetik improvisatzen intenta goiat. Nik improvisako gainetik. Venga, porque acordes y string. Nahi gena. Venga. Lengo neso doan lengo akorde berak. Vale. Arze atetzea izu zuri. Vale. Eta hau txutziko jau. Ezkerrik asko aroi, eta beste bat arte. Ona. Erra, tío.